Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko guztia duna, zuk egin dezu unibertso osoa, eta zuk gizakiei eman diezu lanaren legea. Iguzu San Joseren eredua segituz, eta bere zaindaritzapean guk ere egin dezagula bakoitzak bere lana, eta lortu ditzagula zuk agindutako sariak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hasiera liburutik. Jainkoak esan zuen, egin dezagun gizakia gure antzera, gure irudiko, menperatu ditzala itsasoko arraiak, zeruko hegaztiak, etxeko abereak eta lurreko narrastiak. Jainkoak beraz, bere irudiko egin zuen gizakia, jainkoaren beraren irudiko egin zuen, giza seme eta emakume egin zituen, eta bereinkatu egin zituen jainkoak eta esan zien, sortu itzazue umeak eta ugaritu, bete lurra eta izan beraren nagusi, menperatu egizue itsasoko arraiak, zeruko hegaztiak eta lurrean dabiltzan pizti guztiak. Jainkoak esan zuen, begira, zuei ematen dizuedan lurraren azalean diren azidun landare guztiak eta azidun fruitua dakarren zuhaitz guztiak, hoiek izango dituzue janari. Abere, zeruko hegazti eta lurrean dabiltzan bizidun guztiei berriz, belar ezea ematen diet janari. Eta horrela izan zen, eta egindako guztia ikusi zuen jainkoak, eta oso ona zen, eta arratsalde eta goiz 6. eguna. Honela, burutuak gelditu ziren zerulurrak, eta honetan dagoen guztia. 7. egunerako burutu zuen jainkoak egindako lana, eta 7. egunean, egindako lan guztiaren ondoren atsedena hartu zuen. Jainkoak bereinkatu egin zuen 7. eguna, eta sagaratu, egun horretan hartu zuen eta atsedena bere kreazio lan guztitik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guziak egin alaitxu haren naia, zoazte pozik haren gana, gora eta gora ari kanta, kanta jaunari lur guziak egin alaitxu haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus bere herrira joan zen eta irakasten ari zen sinagogan. Jendeak harriturik honela zioen, nondik ditu honek horrelako jakinduria eta nondik mirari hoiek, hau ez aldaba, arotzaren semea. Honen amak ez aldu izena Maria, eta honen anaiek Santiago, Jose, Simon eta Judas, eta honen arrebak ere ez aldira gure artean bizi. Nondik du beraz honek guzti hori, eta ezin zuten sinistuarengan. Jesusek esan zien, profetari edonon ematen diote ohore, bere herrian eta etxean izan ezik, eta haien
sinis gogorkeriagatik ez zuenan mirari askorik egin, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, maiatzaren lehenengo egunean, Elizak ospatzen du San Jose langilea. Hain zuzen ere, langile mundua, hainen beharrezkoa dugu munduan, eta langileen eskubideak eta langileen ongizatea eta beren familiena hainen dira justiziak eskatutako errealitateak. Elizak ere halako parte hartzea hartu nahi izan du mundu hortan aldan moduan laguntzeko, eta alde batetik esan genezake Elizak azkeneko 2 mendeetan bere doktrina soziala garatu izan du, proposatu izan du. Aurreneko entziklika esan genezake aipagarria izan duzan Leon XIII-garrenak 19. mendean ateratako Rerum Novarum gauza berriak, eta batez ere bilatzen du halako ekilibrioa. Kapitalismoak eta kapitalismo basatiak egiten zituen bidegabekeri guztiak salatuz, eta halako ekonomia humanoago bat nolabait ere proposatuz. Baita ere, garai hartako komunismoaren eta arriskuak eta aipatzen zituen Rerum Novarumek. Eta gero, ondorengo aita santuek segitu izan dute ildo honetatik. Hau da, Elizak bilatu izan du nolabaiteko justizia soziala ezinbestekoa dela gizartean. Esate baterako, Euskal Herrian horren fruitu izan du ziren kooperatibak. Kooperatibismoan mentalidadean, eta batez ere apezak izan du ziren toki askotan, Mondragoikoa da ezagunena, Arizmendiarretak eta sortu zuerako, baina kooperatiba asko eta asko izan du dira Euskal Herri osoan. Beste batzuk txikiagoak, beste batzuk desagertu dira, baina mentalidade hori izan batez ere langileak baita ere jabegoan parte hartzea. Eta enpresaren fruituak eta enpresaren emaitzak eta ateratzen dituen etekinak denen artean modu justoan banatzea. Izugarrizko diferentzirik gabe, kapitalismoak goixera egiten baizuen, gutxi batzuk ikaragarria berasten ziren, besteak esplotatuz, besteetaz aprobetxatuz, eta hasiera hartan, 19. mendean ikaragarrizko injustiziak eta eginez, jende asko kasik esklabuak bezala bizitu araziz landaran haiek aberasteko, eta oso eskubide gutxikin eta oso egoera txarretan. Elizak beti bilatu izan du hortan halako argitasun bat ematea, justizia sozial hori bilatzeko lanaren munduan. Eta gaur egun ere, gauden egoeran, Frantzisko aita santuak badu halako ikuspegi oso berezia mundu honetan ezinbestekoa degula, mundu humanoago bat egitea. Ez diruaren eta finantziaren gainean bakarrik, baizik eta pertsonak lehenengo tokian jarriz. Hori da pixkat esan genezake Elizak bilatu nahiko lukena. Eta hori mundu hontako ideien artean eta mundu hontako ideologien artean eta mundu hontako korriente guztien artean Elizak bere proposamen argi eta garbia dauke. Eta bestaldetik ere, beti kristauok, sinistunok, ez dugu bakarra mundu hontako lana egiten, baizik eta beti gora ere begiratzen dugu, goiko laguntza ere eskatuz. Eta oso bereziki langile munduarentzako Elizak eskatzen dio bere bitartekaritza San Joseri. Horregatik, San Jose langilearen eguna ospatzen dugu gaurkoan, kontutan izanik, San Jose zurgina izan duzela, arotza izan duzela, garai hartan segurasko lan gogorra egin behar izan zuen, aurrera ateatzeko maitasun guztiz. Jesus eta Maria, ze maitasunez egingo zituen, egin behar zituen lanak, jakinik Jesus eta Mariaren alde ari zela beren familia hortan, eta horregatik ejemplu eder hori hartzen du Elizak San Joserengandik. San Josek bere langile izaera hortan erakusten digu, baita ere lanaren dignidadea, eta bestetikan ere San Josek bere humiltasunean eta bere maitasunean erakusten digu
benetako zoriontasuna, Jesusek erakutsi digun bezala, gauza txiki horietan, benetako maitasunean, erruki ekintzetan aurkitu dezakegula. Eskatzen diogu bada, gaurko egun honetan, San Joseri bere bitartze tekaritza gu guztion alde, egoera honetan mundu osoan batez ere pertsonak, batez ere bizia, eta baita ere, ekonomia salbatuz, baina modu humano batean lortu dezagula denon artean. Egin ditzagu, bada, gure eskariak eta gaurkoan eskatuko dugu munduko langile guztien alde. Eskatuko dugu oso bereziki beren lanpostua galdu dutenen alde, lanpostua arriskua dutenen alde, eta denentzako bi gauza eskatuko ditugu. Alde batetik osasuna lan egin ahal izateko eta lana bizi ahal izateko. Eta San Jose bitartekaritza eskatuz, hoixe eskatuko diogu Jaungoikoari. Zeru lurren erregina, aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikori eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, gure Jaungoikoa, zuzera errukiaren iturria, onartu gure eskaintza San Jose langilearen egun honetan, eta egizu doai hauek izan daitezela grazia iturri, zuri deika ari garen guztionzako Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen on nahi eta beti, zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztidun betiereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da, zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintza goreste ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitargo hauek zure espiritu eixuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen berak. Saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzen,
etortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gehituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala, gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu errebetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti, Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna. Errukizak izkigu, jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna. Errukizak izkigu, jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna. Emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zatzuitz bat eta sendatuko naiz Kristoren gorputza. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk Eukaristiaren bidez janaritu gaituzu. Horregatik eskatzen dizugu, San Josek bezala, zure maitasunaren testimonioa eman dezagula, eta
modu hortan benetako pakea gozatzeko aukera izan dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Elizama deunaren zaindaria handia, entzun zazu zerutik gure otoitz deia, entzun bai zerutik gure otoitz deia.